karlista familiak zeuden. Nere amama aitan alderdikoak karlista familia zen. Eta, en cambio, aita, bazen Bizkaitarren aldekoa. Eta hala ere, karlista familia izan arren nahiko irekia pentsamentuz eta amama bintzat, nik alan ezagutu izan dut beti, euskalduna, eta irekia zen, ni badakit gure amamanean da aititenean, miliziano zauritu bat gorde zutela, eta miliziano soldadu hori gordetzeagatik, karlista jende batek eta familiako jenteak amenazatu zituztela, edo zer gauza pasa zitekeela hori egiteagatik eta presio gogorrak jasan izan zituztela. Zoritxarrez miliziano hori gero hil egin zen, eta beren taldekoak edo batalioiko batzuen artean edo badakigu enterratu zutela handik metro gutxitara, arditxabola baten inguruan enterratu zutela. Nor zen daturik eta ez daukat, baina igual jakit. Ez dut uste, nik familian galdetu izan dut eta ez dut lortu izan. Aitak desente eskutatu zidan, baina igual posible izateke jakitea nor zen edo nolakoa edo... Tokiaren izena? Tokia ez dut gogoratzen. Makin ondoan dago, Osolotoki inguruan dago, irripa batetan pinudia dago bertan, txabola behar bada orain jausita egongo da, baina terrenoaren ugasa bazen Galartza familia. Galartzatarrak orominokoak dira.